Etako gehien zuenok ere, eta lehen ere komentatzen genuen, denok ikasi dugula, bomba bota baino lehen, komuneko tapa jetxin behar dela. Hori grabatuta galditu zaigu. Horrelako gauza asko ikasi ditugu, bertso zientzia hauetan, eta gaur ere gehiago ikasiko ditugu. Gaur, bidaia bat egingo dugu. Azteko, Iberiar penintsulako zetazioak bisitatuko ditugu. Handik urrutira joango gara, leku hotz eta urrutikoetara. Eta gero, bidaia barnekoago bat egingo dugu, eta hizkuntzez eta emozioez ere jardungo zaizkigu. Hori guztia egingo dugu gaur, ohi dugun bezala, bertso zientzia saio hauetan, 3 aldagai kombinatuz. Bertsoak, zientzia eta umorea. Espero dezagun, ondo pasatuko duzuela, eta saioa hasteko aurkeztuko dizkizuegu gaur bertan parte hartuko dutenak. Baina, ohikoa dugun legez, denok ongietorria emango diegu, kopla batzuk kantatuz. Hau, ensaiatu egingo dugu, ze ikusten dut ez da egiten danak. Bueno, koplak doinu honekin kantatuko ditugu. Letra kantatu beharrekoa hemen jarriko dizuegu, ze ez dakit memoriaz nola zabiltzaten eta ba ez bada. Hemen idatziko ditugu, eta nik abestuko dut. La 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 la. Eta zuek erantzungo duzue. La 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 la. Bai? Bueno, ea doinua ikasi duzuen. La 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 la. Ondo, eta hor. La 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 la. Altxa besoak danak? Altxa besoak, Eta ingo dugu. Aldea, bai. La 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 la. Vale, ondo. Hau edia pixat gorputza nitzeko ariketak eta hola. Prez gaude beraz? Ba, hementxe daukagu. Bertsolarien zain gaudegu. La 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 la. La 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 la. Aurrera, Miren eta Andoni. Beno. Bersole, txoin, ja, lanian hasen erzma. Zezuek bai, etorri zarete, baina orain, zientzialariak ere aurkeztuko ditugu. Deituko diagu, zientzialariei, hemen ditugu. Baditugu bertsolariak. La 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 la. Aurre ba, Irati Diez Birto, Mikel Santesteban eta Josu López Gazpio. Beno, hauek izango ditugu gaurko 5 protagonistak. Zientzialariak batetik, bertsolariak bestetik, danak kombinatuko ditugu, eta eskerrik asko, zuei ere etortzeagatik. Zuek eseri ingo zarete, lanean gero jarriko zaituztegu, eta orain, ohikoa den legez, agurra bertsolarien esku. Jakinduriak mundua erredezan barikuz, entzulez eta dituz, bete dugu aretoa zientzian oinarrituz, zientzian oinarrituz. Zuek piztu sua zeuen teoriez arituz, belarta adarxikuz, ta geuk egingo diogu txingarpiloari putz, txingarpiloari putz. Arratsaldeon entzule ta bersozale. Zulatu zuten itsasontzia eta ondoratu zen belaontzi bat, hori egin zutelako.
Beraz, badakigu bederatzi orka direla eta aktiboki parte hartzen dutenak soilik 2. Eta badakigu belaontziak direla gehien bat haien jomuga edo. Baina, oraindik ere, ikertzaileek esaten zuten, baina zergatik, egia esan ikertzaileek ere ez dakite, ez dute oso argi ikusten ze izan daiteken jarrera honen jatorria. Baina badituzte 2 hipotesi. Baten arabera, orka horietako batek gertaera traumatiko bat izan du belaontzi batekin edo itsasontzi batekin, eta horrek eragin dio jarrera hori izatera. Beste hipotesi bat da, hainbat faktoren nasketa bat izatea, arrantzaleak elikagai eskasia dutela, itsasontzi asko daudela eta molestatu egiten dutela, o dena delakoa, eta horren multzo bat izatea eragiten diena jarrera hori izatera. Baina bada beste 3. hipotesi bat, eta da jakin minutsa izatea. Esan dugun bezala, orkak oso adimentsua dira, oso argiak dira, eta agian berezia egiten zaie lema, eta gerturatzen dira, soilik jakin minutsez. Orduan, 2. hipotesia izan daiteke orken iraultza ematen du ez. Ez do ematen, zea gehiegi da honik, esateko orkak zehazki gizakiaren kontrako jarrera bat izaten ari direla, eta beraz, horrek orken iraultza bat eramekin behar duenik, ez ematen duenez, ez da gertatu behar. Beraz, hori, esan nahiko nuke deigarria iruditzen zaitelako, ez dela inoiz erregistratu orka basatiek eragindako gizakiren eriotzarik. Nik hau irakurri nuen, esan ez dakit, gero baita ikusten die, entzerrauta dauden orkak, bai izaten dutela horrelako jarrera bat, baina basatiak ez dute inolako arazorik ekarri, oraingoz behintzat, eta oso animali estigmatizatua izan da, kontserbazio arazo gehiago dituzte, eta hori kontuan izatekoa da, eta hori ez duela ematen iraultzarik egin behar dutenik, beraz lasai egon gaitezke, eta gehiago belaontzirik ez badugu. Eskerrik asko, Irati, beraz lasai bainatu gaitezke, aurrian orka bat izan da ere. Nik esango nuke lasai, ez da zer pasatzen. Asko lasaitu nau, bai, eskerrik asko. Beno, eta orain bersolari ontsan da. Torri, Miren eta Andoni, arreta zentzun dituzue, Iratik esandakoak? Behira, ze gauza, Miren, zu ere biologoa zara, eta zetazioen inguruko ikerketa bat egiten ari zara itsasontzi batean. Eta batean orka talde bat ikusi duzu urrutira, eta hobeto ikusi nahian itsasora erori zara. Eta batean aurrean orka batekin egin duzu topo, Andonirekin. Eta zure harridurarako bersotan hasi da. Miren ikerlaria da. Zetazioak ikertzen ditu, itsasontzi batean, eta halako batean ikusi du, orka talde bat hurbildu egin zaiola. Eta hobeto ikusi nahian, itsasora erori da. Aurrez aurre, orka batekin egin du topo, Andonirekin, eta ara, orka bertsotan hasi zaio. Itsasoan nebilen, bueltakata zuzen, orka jaio nintzen da, hainbeste orka zen. Galdera egingo dizut bapatean ozen, neska jakin nahi nuke zertara zatozen, neska jakin nahi nuke zertara zatozen. Zu ikusita begiek niri brilli, brilli, eginarren obedut gaur kontuz ibili. Uretara erori naizta zugan zintzili, etzen honela maitzen liberata huili, etzen honela maitzen
liberaza Willy. Ba enuen ikusi zer nolako pena, badakizu itxasoan ibiltzen naizena. Horra ezkera aldatzea da nahi dudan dena, traza hartzen baitizut belauntzi batena, traza hartzen baitizut belauntzi batena. Itxasoan etorri, naiz eta garaitxu, aurkitu zaitut bertan, urrazpiko maixu, baina hobe duzu nire hilea ezjan aizu, estarrian trabauta geratuko zaizu, estarrian trabauta geratuko zaizu. Persona bat jatea, neretzat azaina, txarrei eman nahi diet, alako ordaina, mobidiken 6. biloba naiz baina, zein da gaur eguneko akap kapitaina, zein da gaur eguneko akap kapitaina. Kapitainik ez daukat, ta lurra ez da laua. Zeta zeoentzako taldea araua. Denarren zuk bakarrik pasa duzu gaua. Ez altzara Gladisen seme despistaua, ez altzara Gladisen seme despistaua. Ni Gladys bera nauzu, ta entzun kantua, konparaketa egin dut, hori da kontua. Nabarmena da zuek gaurko pekatua, urrundu zue gure matriarkatua, urrundu zue gure matriarkatua. Gure matriarkatuak asko du baltzetik, baina ez zaite aldendu zu zeure atxetik. Ez nirekin denbora galdu urrertzetik, ondarruko atunontzi bat datorratzetik, ondarruko atunontzi bat datorratzetik. Eskerrik asko, bikote, eta orain, Andoni, zuri bertso bat eskatuko dizut. Argazki bat azalduko da, paisaia bat, eta argazki horrek zer iradokitzen dizun, bertsotan kantatzeko, bertso batean biltzeko eskatuko dizugu.
Hoize da argazkia. Ez dakit zein den tokia eta ez dakit zein den eguna. Paisaia hori izan liteke, gertuko ala urruna. Nik amesten dut elur zuria, eta atzaren lurruna. Paisaje hori sentitzen baitut, neurea eta kutxuna. Personak beti falta baitegu, une hortan falta zaiguna. Eskerrik asko, Andoni, eta urrengo hitzaldiarekin lotutako argazkia zen hori, eta urrengo islaria entzun ondoren ikusiko dugu, berari ere argazki horrek zer iradokitzen dion. Josu López Gazpio, aurrera. Arratsaldeon, Josu. Arratsaldeon. Bueno, aurrena aurkeztuko zaitut. Josu gauza oso on bat dauka, Tolosarra da. Ez da gure kulpa. Ez da gure kulpa. Bien. Bueno, kimikan lizentziatua eta doktoratua. Ez? Euskal Herriko Unibertsitatean, eta gaur egun irakaslea eta zientzia divulgatzaileare, zientzia divulgazioan ikusten zaitugu, bai zientzia kaieran, eta gure kasuan, zorte hori badugu, Tolosaldeko atarian ere, hortxe, txaka, hilero behintzat, hortxe botatzen dituzu zureak, interesanteak. Udako Euskal Unibertsitatean ere, bazabiltza orain, irakasleen prestakuntzarako, masterreko irakaslea zara, eta naturzientzietan eta matematika espezialitateen koordinazioa dara mazua. Eta, nik ustet, ontan ez daukagula dudarik, bertsozientzia saioetan hitzaldi gehien eman dituen persona. Hala bada oso guzti bilik. Zenbat eman dituzu? Baia kontua galdu, baina morduzka bat. Ikusten, bere da, ez dago dudarik hortan. Eta esango dugu gainera, beti asmatzen duzula hitzaldietan eta artikuluetan gaiak aukeratzen. Esango dugu hemen, entzun izan dizkizugun hitzaldietan, beti atentzioa eman digutela gaiak, ez? Dekapitazioak, egon ziren batean. Puzkarren analizi kimikoa ere, lehen esan dugun bezala bomba tira baino lehen tapa jetxi. Zer eduki behar du gai batek zure atentzioa erakartzeko? Normalen zerbait zikina, usaitxarra, oso normalen funtzionatzen dute. Eskatologikoak bai, funtzionatzen dute. Komunan okurritutako. Usai berezi badaukatenak, ondo. Eta gaurko ordea, gai hotza aukeratu duzu, ez? Alaska zen hori, ez? Alaskara eramango gaituzu, zer galdu zaizu Alaskan? Bueno, hor beste mota bateko bidai batera eraman entzulek eta... Egon zaren joiz Alaskan? Ez. Gaur joango gara. Bai. Perfecto. Nahi duzu, nien duzu. Bueno, arratsaldeon denoi, hau da nere hitzaldia, iragana aztertu, geroa ulertzeko. Eta honekin, bidai bat proposatu nahi dizuet, eta bidaia hasiko dugu 1918an. Europan, lehen mundu gerrako azken urtea da, triskantza latza, gertatzen ari da Europan, baina bada gauza oso txiki bat, gerrak berak baino hildako gehien sortu zituena urte honetan. Hauxe da, H bat, N bat, gripearen virusa. 1918an, Espainiar gripea ezagutzen denak, mundu mailako pandemia oso larria ekarri zuen, eta jotzen da, 50 eta 100 milioi pertsona artean hil zirela 18. urtean,
lehen mundu gerran baino askoz ere gehiago. Hau da, gripe pandemia horrek ekarri zituen hildakoen kurba. Gaur egun gu ere ohitu gaude horrelakoak ikustea. Hemen bi olatu garrantzitsu izan zituen pandemia honek, eta pandemia honen berezitasuna izan zen, jende gehien hilabete oso gutxitan hiltzela. 18ko iraietik abendura gutxi gora bera hiltzen jende gehiena. Eta beste berezitasun bat zeukan virus honek. Hain zuzen, erasotzen zituen ez ordura arte bezalako gripeek, aurrak eta oso zarrak, baizik eta 20-40 urte bitarteko gazte osasuntsuak erasotu zituen gehien bat. Eta hau jotzen da dela mundu mailan inoiz historia guztian gertatu den pandemiarik latzena. Esan dugu Espainiar gripea bezala ezagutzen dela, baina zen inondik inora Espainian sortu. Pentsatzen da birusaren mutazioa Estatu Batuetan gertatu zela, Kansaseko estatuan. Gaur egun badirudi horren aurretik egon zera mutazioaren bat, baina Estatu Batuetan kokatzen da. Eta zein da arrazoia Espainiar gripe bezala ezagutzeko? Esan dugun bezala, lehen mundu gerra, pil-pilean zegoen, Europako herrialdetan prentsak zentsura latza zuen, eta beste herrialdetan ezin zen gripearen hildako eta hitz egin, eta Espainia, herrialde neutral bezala, zen bakarra, kasu hauen berri ematen zuena. Eta bazirudien, Espainian bakarrik zegoela gripea, eta hortik dator gripearen izena. Eta gaur egun baita ezagunak zaizkigun hainbat gauza etorri ziren 18an, itxi ziren elizak, gelditu ziren eskolak, antzerkiak, ikuskizunak debekatu ziren, maskaren erabilera derrigortu zen, baitere konturatu ziren zein garrantzitsua zen higienea pandemia honen zabalketa saiesteko. Eta garaiko ikertzaileak ere aritu ziren gripe hau aztertzen, sintomak zeuzkaten identifikatuta, sukarra altua, goragalea, belarriko mina, arnasteko arazoak, baina konturatu ziren hildako gehienak hiltzen zirela bigarren mailako gaixotasun batengatik, hau da, ahultasun momentu horretan harrapatzen zutelako pneumonia bakteriano bat. Garai honetan ez zeuden antibiotikoak eta 3-4 egunetan gaixoak hilda zeuden asko. Eta momentuz horrela gelditu zen egia da, eta aipatu behar da, Estatu Batuetako armadak gorde zituela, hainbat lagin hildako soldaduen birikak gorde zituzten, bada ez bada. Baina hor gelditu ziren ikerketak. Eta orain salto bat emango dugu, 18tik 30 urte aurrera joango gara, 1950. Iowako unibertsitatean gaude, horrelako areto batean, aditu bat, 18ko pandemiari buruzko hitzaldi bat ematen ari da. Eta entzule bezala, Johan Hultin, hor ikusten duzuen garai hartan mutil bat, mikrobiologia ikasten ari zena, bere doktore tesia hastear zuela, antzegoen entzule bezala. Eta aditu honek esaten du, inoiz ezingo zela jakin ezer gehiago, 18ko gripe virus berezi horri buruz, laginak ez zeudelako ondo gordeta, eta ez zegoen modurik zer gehiago jakiteko, lortu beharko litzateke izoztutako virus bat aurkitzea berpiztu ahal izateko. Eta Hultinek hori entzun, eta bere lan hasi zuen. Dokumentatzen hasi zen, eta izoztutako leku horren bila hasi zen. Irakurri zuen, zen lekutan gertatu ziren heriotzak, joan zen deskartatzen, azkenean 3 leku topatu zituen, 2 deskartatu egin behar izan zituen, eta azkenean leku batekin gelditu zen. Alaskako puntan kokatutako Prairie delako herriska bat. Jasota zegoen, 18an 81 inuit bizi zirela bertan, eta korreoa ekartzen zuen trineoak gripea bertara eraman zuenean, 80 horietatik 72 egun gutxi batzutan hil egin ziren. Ez zeukaten inongo babesik gripearen kontra, eta virusak ia herri guztia garbitu zuen. Ez zuen 2 aldiz pentsatu, eta bertara joan zen. Bazekien hildako guzti horiek
lurperatu egin zituztela, 2 metroko sakoneran, Alaskako permafrostean, guztiz izoztuta dagoen lur bat, gutxi gora bera hemen temperaturak udaran 0 graduren bueltan, neguan -10 izan daiteke gehienezko temperatura. Lehengo espedizio antolatu zuen, iritsi ziren, ezinezkoa izan zen bertan ezer topatzea. Berriro pentsatu eta konturatu zen, agian udaran joten bagara hobe. Udan bueltatu ziren, urrengo urtean, eta orduan bai, aurkitu zituzten gorpuak, non zeuden, atera zituzten, eta bertatik lagin batzuk hartu zituzten 18ko gripeaz hildako inuitorionak. Esaten da, inuitek eskatu ziotela Jaltini, zin egitea ez zuela birusa berpiztuko. Eta Jaltinek horrela egin zuen, baina segidan laginak hartu eta unibertsitatera eraman zituen. Eta hor saiatu zen, lagin horietatik birusak erauzten, eta saiatu zen animaliak kutsatzen, arrautzetan ernaltzen, baina ez zuen ezer lortu. Porrota izan zen, eta konturatu zen, guztiz etxita gelditu zen, konturatu zelako ezin zuela ikerketa horrekin jarraitu. Eta hau dena albo batera utzi zuen, eta bere doktore tesia mikrobiologiako beste gai batzuetan egin zuen, eta bere ikerketa bizitza horrela egin zuen. Eta horrela 50 urte pasa ziren. Jaltin erretiratu zen, bere ikerketa bizitza guztia pasa ondoren, eta hemen agian dramatizazio pixka bat, gutxi gara bera horrela izango zen. Egun batean, bere emaztearekin gozaltzen, tostaden artean, Science aldizkaria irakurtzen hasi zen. Eta artikulu honekin egin zuen topo. Tauenberg eta bere taldeak lortu zuen 18ko gripearen birusaren kode genetikoaren zati bat identifikatzea. Jaltinek irakurri zuen, eta bertan azaltzen zuten, baietz, armada gordetako birika lagin horietatik posible izan zutela, orduko teknikekin, 87ko teknikekin, birusa zati batean behintzat berpiztea. Baina era berean bukatzen zuten esanez, ezinezkoa izango zela, ezer gehiago jakitea. Laginak gaizki zeuden, ez ziren ondo gorde, eta hau horrela geldituko zela, baldin eta berak ez bazuen lortzen, denboraren kapsula bat, 18ra itzultzeko. Jaltinek, tostada gosaria lurrera bota, telefono hartu, eta deitu omen zion Tauenberg ikertzaileri eta esan zion, nik badakit non dagoen denboraren kapsula hori, eta prest nago itzultzeko. Eta prest egon, eta itzuli. Berriro, 70 urterekin, erretiroa hartuta, baina itzuli zen Alaskako puntara, aurkitu zituen berriro 2 gurutzeak, lortu zituen baimenak gorpuak berriro ateratzeko, eta gainera kasunetan bazekiten gantzak gorde zezakeela birusa, egoera honean, 80 urte pasata ere, eta aurkitu zuten emakume inuit gizen bat, eta gantz kapa horri esker, lortu zuten laginak erauztea. Lagin horiek atera, ikertzaile talde berri honi bidali, eta 8 urteko lanaren ondoren, 2005an azkenean lortu zen, 18ko gripe birusa nolabait berpiztea, bere kode genetiko osoa ezagutzen dugulako gaur egun. Honek asko balio izan digu gripeari, gaur egun daukagun gripeari, aurre egiteko. Eta Jaltin bera, duela urtebete hil zen, aurre ikusi zuen 1988an birus pandemia latz bat jasango genuela, eta berak ezagutu zuen, eta esan zuen oso garrantzitsua zela ikertzea gehiago jakiteko. Eta horregatik gustatzen zait asko Jaltinen historia, erakusten duelako nola, kasu batzuetan ikerketak bukatzen diren orduko teknikak ez daudelako prest horri aurre egiteko, beste kasu batzuetan gauzak egiten direla, jakin gabe oso ondo nora iritsiko garen, eta beste batzuetan lotzen doazen zientzialari desberdinen lanak,
sortzen dutela gure ezagutza eta horrela lortzen dugula geroz eta gehiago jakitea. Mila esker. Mila esker, gozu. Bueno, oso historia interesantea eta kuriosoa, ez? Bai, kurioso bintzat, bai. Leku hotzean, baina historia berua esan. Bai. Mila esker, Oso, no? Josu. Eskerrik asko. Eta orain bai, gure bi bertsolariak berriro lanean jarriko ditugu. Bueno, 1951 urtean gaude, Alaskan. Eta Andoni, Inuit herri bateko alkatea da. Ekaineko egun batean, han iritsi da Miren, Euskal Herritik omen datorren ikerlari bat. Alkatearekin bildu da, 18ko gripearen pandemian lurperatutako gorpuak ateratzeko baimen eske. Zuzara, Inuit herriko alkatea, Miren Euskal Herritik doan ikerlaria da, 1951 urtean gaude, eta 18ko pandemian lurperatutako gorpuak lurretik ateratzeko baimen eske datorkizu Miren. Euskal Herritik gatoz zer moduz, jauna gaur ondo altzaude. Ekarri dizut dokumentu bat, sinatu beharrik haube. Zientzialariok gripearekin oso kezkatuta gaude, ta nahi ditugun erantzun batzuk hor lurperatuta daude. Naizta inuitok laguntza beti daukagun gure senean. Hauxe sorpresa belarritara eskea heldu denean. Barkatu baina nik ezezkoa emango dut zuzenean. Negozioa eiten du askok zientziaren izenean. Amerikarrok ezkara izan politesaren eredu. Kolonizatze piramidean, erpinean gabaikaudegu. Alegindu naiz honetik baina, akaso txarretik erdu. Eskatuta eman ezean geuk, kenduko dizkizuegu. Spanish gripe dalako edo, horrelako izeneko. Espainia auzo
ta ona zatozte, horrek harritzen hauseko. Dirua aski motibo bada, zuek olak kezkatzeko. Barandiarani esan zaiozu, Vatikanoi eskatzeko. Ze Barandiaran, ze Vatikano, gure gaia da gripea. Eta tokatzen zaigu lurpeak, zulatzeari ekitea. Kontuz ibili zen nahikoa dut, hain baitut arma sinplea. Zure herria anikilatzeko, ez dultxo bat egitea. Konfidantzarik ez dut bata ere, zientziaren jotakean, ta orain berriz hasia zaude, mehatxuka atakean. Inuitek beti sinistu dugu, indarrean bertutean. Baimena emango dizut nik baina, zuk zematezu trukean. Negoziatu genezake gaur, lurpean dagonan kuota, norita nola ordaindu baina, ordagorik niri ez bota. Segi zenezakete bereizten, izenez elur mota. Bizirauteko horrek askorik, ez dizuela gundukota. Prospekzio bat egin behar dut, jefe naizenez altuan, alperrik zatoz onuntza, gripe zar baten kontuan. Ai euskaldunak zertzo zeraten, jakin leike momentuan, zazpigu jein eukikoitugu, 20 metro karratuan. Eskerrik asko, ondo. Ederto. Badikoa saio aurrera, eta saio hauetan egon zaretenok badakizue orain azterketaren garaia dela. Orain jolas txiki bat egingo dugu, entzun ditugun gaien eta etorriko den gaiaren inguruan. Badituzue hor bi txartel. Bai. Galderak azalduko dira, bi erantzun posiblerekin. Bata berdea eta bestea gorria. Beraz, hasiko gara denak eserita. Asmatzen duzuenok altxa ingo zarete. Eta jarretxeko dugu, jolasean, altxatzen zaretenokin. Bai? Zuok, zientzialariok, bersolariok, hemengo ordezkariok, jolastu dezakezue, baino saririk ez duzu eramango. Zebein bersolari batek eraman zuen, eta sekulakoak entzun behar izan genituen. Beraz, bai? Horrela izango da. Beraz, hasiko gara, orkak azaldu dira, eta orka batzuk nahiko famatuak izan dira. Zinean, esate baterako, eta hemendik hasiko gara. Lehenengo galdera izango da, batzuk gogoan izango duzue. Orka, bale hiltzailea. Pelikulau noizkoa da.
17koa ala 82koa. Altxa! Bueno, bietatik ikusten da, gorriak, berdeak, badakizue, asmatzen duzuenok, altxa egin behar duzu eta vigilatu ingurukok, ez da altxa inor hola trampa eginez, ez? Hoi, espulsatengo dugu, bai? Ba, ikusiko dugu erantzuna, eta erantzuna da, gorria, beraz, altxa, gorriarekin zeundetenok, meno, baina, bueno, bai, pare bat dozen edo baitugu. Bueno, hau zen orka gaiztua, baina iratirekin ikasi dugu orkak normalian zintzoak direla. Eta orka zintzo baten inguruko pelikula bat ere egintzen, urrengoa. Freak Willy. Baina orka horren izena etzen Willy. Benetako izena beste bazen, denok dakizuen bezala edo jakin beharko zenuketen bezala. Zein zen izena? Keiko edo Xamu. Ea, altza txartelak, eta hemen ere bietatik ikusten dugu, eta benetako izena zen, Keiko, beraz, bueno, baina, zutik zaudetenak, aurreratu mesedez, aurreratu, kuadrilatxoa bazarete, zu ere bai, Andoni, ondo erizareko, bai, zu zei jolasten. Zarerik ez, baino zei jolasten, bai, aurre, hemen, jarri hemen, zu ere ondo aizeara, bai, zuek jolastu bai, zarerik ez, zandakoa, bale, ondo, ba, bigarren hitzaldian, Alaska ikusi dugu, ze polita, Alaska, bera, Alaska, ze polita, zein da hiriburua? Juno ala Nunavut. Hau, geografia ikasi bali mauzu, hau. Altza txartelak. Hemen ere, deneti daukagu, eta hiru. Eta erantzun zuzena da. Juno, eta beraz, jarri zuek biak hemen, eta zuek hirurok, ja, saria daukazue. Hau ikaragarria da, ze hauek ez daukate sarerik, beraz. Baina gaur ere, hirugarren galderaina, galditu gara, bukatuta. Hau, ikaragarria, jontxo. Ara, Tolosarrak ere bentak, horintze, aiba. Bueno, jarraituko dugu, que preparatu ditugan batzuk, behintzat jolas pixat egingo dugu, eta bueno, baina zuek ja saria badukazue, zuek ez? Bueno, Alaska, Alaskarekin gertatu zen gauza oso bitxi bat, Alaska Errusiarena zen, eta Errusiak saldu ziren estatu batuei, $700.000.000 hor da hotxekea. Ze urtetan? Berde edo gorria? Altza, Gehienok berdea altzatu duzue, eta guain, ohar bat gorria altzatu duzuen atzat. Jetxi berdea, eta jarraitu gorriarekin, zuek gaztetan etzen duten asko kopiatzen. Erantzuna hor dago. Hantxe dago fetxa. Emango dugu, 1878an. Beno, gripeari buruz jardun gara, eta gripearen aurkako txertoaren inguruko aurtengo eslogana zein izan da. Txertoa, osasun oparoa, ala osasuna munduko ondasuna. Gorria ala berdea? Ai, la leche! Hau nere falloa izan da. Ustez moztu nuelakoan, jarri, hau zer dan, ustez moztu nuelakoan, egin dut, bueno, bale, hau pasa ingo dugu orduan.
Laizter beste hitzaldi bat entzungo dugu, eta hitzaldi horren errekin zer ikusia dukan datu bat. Hau badakizuen. Zenbateko da Bizkaian euskera ondo ulertzen dutenen eunekoa. Zer dian pertzepzioak, Zer dian pertzepzioak. Eta erantzun egokia da, berdea. Hau gero, begiratu, datuak, eta ja bukatuko dut, batekin bukatuko dugu, ja hurrengoa, eta da, etnologeren arabera munduan zenbat hizkuntza daude. Hemen batek kopiatu indu, hemen oso gorri gutxi, eta erantzun egokia, bai, 7.000. Etorri zueko nuntza, ez da egit badukagun, hillo lasai. Aurkeztu zuen burua behintzat, men... Zuen burua behintzat aurkeztu, Apa, ni libe naiz. Tolosarra? Tolosarra, bai. Eta zer egiten duzu hemen? Biologoa naiz, eta bertso gustatzen zaizkit. Ostirala izan da neukan planoik. Bai. Aizue, hemen Tolosarren proportzaia oso altua da, Ongi. Ni Olaia naiz, Bergarakoa, medikuntza ikaslea, eta talde pasa hemen. Eta ikasle hona? Bueno, bai. Behintzat, itxura hori eman duzu. Eta zu? Bai, ni Pedro naz, Gernikarra, entzule moduen torri naz. Eta zu ze ikaseteko? Ingenieria. Ingenieria, ongi. Zuek hirurok, baduzue utziko dut hemen, baduzue, saria, lehen esan bezala, izango dira, hemen, kultura zientifikoko katedrak emandako liburua, eta kamiseta oso politan, nik jazten dut, udaran, oso ondo gelditzen da, eta saria emango digu, eta ondo esango dut, Euskara Kultura eta Nazioarteko C arloko errektore ordetzatik, Itziar Lakak, euskara sustatzeko zuzendaria. Aurrera beraz, Itziar, horrelako saria merezi duten ikusleak, jarriko gara hor, txalo bero bat denei. Eta orain bai, hartu zen lekoa, oso zongi. Orain bai, orain, miren, gora igotzeko eskatuko dizut, miren, lehen aipatu dut, gaina, Mikel Santesteban izango da, hurrengo izlaria, eta hizkuntzei eta emozioi buruz itzengo digu. Eta zuri, gai bat jarriko dizut. Zer emozio sortzen dizkizu euskarak? Pare bat, 3 berso.
Jartzen naiz euskal hiztun baten papelean, ta epaileak ikusten ditut karelean. Arauz dena mugatzen, hain modu epelean, ta serrea pizten zait, sabelean. Tokatzen zait atzerantz, maiz begiratzea, eta ume zarora erreparatzea. Ta amonak euskaraz pizten du eltzea, lasaitasuna hori da etxea. Eta aztertzen baldin bada euskal kultura, diru laguntzen menpe baititu eun muga. Naiz urtean behin egon azokan gustura, biharamunean txak sartzen zait tristura. Ordea irteten gara plazara airosa, ta zazpi probintziak puzle batera osa. Zenbat lan militante eta berba ontza, euskara da geroa, euskara da poza. Mila esker, miren, berso ederra gatik, oso gokia gaina euskararen egunaren bezpera hauetan. Eta hirugarren hitzaldia ere hizkuntzaren ingurukoa izango da, eta Mikel Santesteban izango dugu hizlari. Aurrera, Mikel. Mikel ere, aurrera xo, jarrakora. Mikel ere gaur estreinatzen zaigu, berso zientzia saioetan, eta pozik gainera. Pozik. Eta emozionatuta ere, bai. Emozionatuta baita, Bai, horrelako sarrera eder batekin, hasi daiteke hitzaldi bat, Bai. Aurkeztuko zaitugu, Mikel. Euskal Filologian lizentziatua. Ontxo, kolega, ondo. Eta zientzia kognitiboa eta hizkuntza programan doktoratua. Ez du idez. Universitat de Barcelona. Molt bé. Bai. Zesta beha, Barcelona. Molt bé, zesta. Dotorego tesian, elebidunek euren bi hizkuntzen aktibazioa eta hizkuntza aukerak eta prozesuak ikertu zituen. Mikelek, eta orain, EHUko ikertzaile doktore iraunkorra da. Gogo elebiduna ikertaldeko kidea eta hizkuntzalaritza teorikoa eta esperimentala masterraren arduraduna. Bai. Ondo esan ditu. Bai, gauza asko esan dituzu, bai. Zuen ikertaldea gogo elebiduna Gogo da. elebiduna, bai. Gogo elebiduna. Eta nik impresio haukat, badabiltzala beste batzuk, gehiago direnak monolingüe zinganaz. Bai, zinganaz izango diraz, ez dakit asko geratzen diren, elebakarrak. Beraz, ez dakit asko ikertuko duten, elebakarrekin.
Ez dakit, uste dut hemen ez dagoela ez da ere bakar bat Hemen ere. ez, hemen beste oso despistatu. Eta oroar... Badia, despistatuak badia bizitza honetan, bueno. Gero emozioa ez eta izan, zuk birauak nola botatzen dituzu, Mikel, ze hizkuntzetan? Joder, pues nik esango nuke... Esango nuke nire lehenengo hizkuntzan, bai. Nire lehenengo hizkuntzaga, bueno, txikitatik, nik euskara txikitatik ikasi nuen, baina lehenengo hizkuntza etxekoa gaztelera dut, orduan... Iruindarra? Azerretzen esanean gaztelera ateratzen zaitu, bai. Adibideren bat? Hemen engarramatu daiteke. Apur bat eskatolo, nahi nahiko, ez naiz oso originala, hostia, joder, kauen zauzatalakoak. Estereo, bai, ez naiz. Ondo. Mikel, zuk zer esango zenioke? Ez que a mi el euskara no me gusta. Esaten dizun 18 urteko ikasle bati. Que no me gusta. Uste dut ez duela dastatu euskara. Ez dakit. Saiatu den benetan. Igual gertatu daiteke oraindik ez dela nahikoa saiatu eta ez duela lortu euskarak emozionatzea. Eta, bueno, pizkat horretaz hitz egingo dugu, ez nola... agian bigarren hizkuntza bezala ikasi baldin badu, agian gutxiago emozionatzen du euskarak, gutxi erabiltzen duelako, edo oraindik gehiago landu behar duelako, baina agian horregatik izango da ez du, nahikoa dastatu. Zure hitzaldian, arretaz entzuko dugu, berdin emozionatzen gaituzte gure hizkuntza guztiek? Ikus dezagun. Bueno, hemen, hitz egingo dut, pizka bat, azkenek urteetan landu den ikerlerro bat, oraindik astapenetan dagoen ikerlerro bat da, eta askotan harritu egingo ginateke jakiteaz, inoiz pentsatu duzuen berdin emozionatzen zatereten hizkuntza batean edo bestean, baina, bueno, hitz egingo dut pizka bat horretaz eta zer dakigun honen inguruan. Denok dakigunez, hizkuntza jaio baino lehen hasten gara hizkuntzaren ezaugarriak ikasten, umetokian gaudela hizkuntzaren erritmoaz eta jabetzen hasten gara, eta jaio eta berehala hasten gara lehenengo hilabetetatik hizkuntza jabekuntza prozesua hasten da, eta lehenengo hilabeteetan ere emozioen garapena gertatzen hasten da. Orduan, biak aldi berean gertatzen dira nolabait. Eta, bueno, hemen ni txikitan, nola zepozik nintzen, amarekin, hizkuntza eta emozioak garatzen, familiarekin lehenengo oporraldia, ura ez hitzaidan asko gustatzen hasiera batean, baina gero disfrutatzen ikasi nuen, eta orduan hor, ikasten nituen hitzen eta kontzeptuen inguruko emozioak ere ikasten nituen. Orduan, imaginatzen dut, hasieran pizkat beldurra urarekin, gero postasuna, eta orduan horrelako hizkuntza eta emozioen arteko loturak egiten hasten gara txikitatik, heldu pizka bat anaiak etortzen direnean, jelos egotea eta kontu guzti horiek. Orduan gure eguneroko bizitzan eta txikiak garenean hizkuntza eta emozioak lotu egiten ditugu. Eta baita ere, eskolara joaten garenean, nolabait lotura horiek egiten jarraitzen dugu. Euskara, kasu honetan, ni kontestu honetan, euskara ikasten hasi nintzen. Eta, eskolan ere, gaur egun asko lantzen da, emozioa eta hizkuntzaren erlazioa. Eta askotan gertatzen zaigu bigarren edo hirugarren hizkuntza bat, igual pizka bat zaharragoak garenean ikasten hasten garela baita ere. Adibidez, inglesa eta gehienetan izaten da bakarrik eskola kontestuan ikasten dugun hizkuntza bat sarritan. Orduan, hemen galdera izango litzateke, galdera da, benetan, nola lotzen diren hizkuntza eta emozioen arteko loturak hizkuntza prozesatzen dugunean, ea badagoen enolako erlaziorik, hori da nire lehenengo galdera, ea berdin prozesatzen ote ditugun hitz guztiak, entzuten ditugunean edo ekoizten ditugunean. Adibidez, badaude hizkuntzan hitz neutroak direnak, maia edo kutxa, ez dakit, emozionatzen zaituzten hitz horiek edo ez, printzipioz nahiko neutroak dira, eta gero badaude beste batzuk, intrinsikoki emozionalak direnak, esan nahi emozionalak dituztenak, edo guk egoera atseginekin edo zerosoekin edo ez atseginekin lotzen ditugunak. Ez pastela berez neutroa izan liteke, baina guk gauza
positiboekin lotu dugu. Bai? Horrelako hitzak nola prozesatzen ditugu entzute ditugunean, adibidez. Bueno, hemen azalduko dizuet ez dakit inoiz entzun duzuen Stroop efektu famatua, horrelako ariketa bat egin behar denean, partaidei ikertzen dugunean sarbide lexikoa nola gertatzen den, eta ze prozesu dauzkagun sarbide lexikora joaterakoan, horrelako ariketatxoak egiten dizkigu partaidei, eta esaten diegu izendatu behar dutela kolorea. Orduan, saiatzen baldin bazarete zuen bururako egiten, oso zaila da ariketa hau egiten. Idatzita dagoelako kontrajarri, esan nahi, ezberdin bat daukan hitz bat. Orduan, ariketa hau askotan erabili izan da, jakiteko, bi hizkuntza aktibatzen zaizkigunean, nola egiten dugun, aukeratu nahi dugun hitza ekoizteko, eta nolabait konpetizioan dagoen aktibatu zaigun beste hitza saiesteko. Paradigma hau erabilita, eta erreakzio denbora ekartzen dira, paradigma hau erabilita ikusi izan dena da, konparatzen dugunean, hemen berdin egin behar da, kolorea izendatu behar da, baina kontestu honetan, hitzak neutroak dira eta kontestu honetan hitzak emozionalak dira. Eta horrelako ariketa bat egiterakoan topatu dena da Stroop efektu emozional bat gertatzen dela. Hau da, hitz neutroekin alderatuta tinten desendatzea zailagoa da hitzak emozionalak direnean. Honen interpretazioa, emaitza honen interpretazioa da hitzak emozionalak direnean nolabait piztu egiten duela gure harreta, hitz neutro batek baino gehiago. Orduan, hitz emozionala gehiago aktibatu zaigu eta kostatzen zaigu saiestea, besarkada, urdina esan beharrean, besarkada ez esatea, adibidez. Orduan, honek emaitza hauek adierazten dute hitz emozionalak prozesatzen ditugunean nolabait gure harreta erakartzen dutela, gehiago aktibatzen direla eta ez ditugula berdin prozesatzen hitz emozionalak eta hitz neutroak. Badaude beste motatako ikerketa batzuk, erantzun psikofisiologikoak neurtu dituztenak, hizkuntzaren azalaren eroankortasun elektrikoa behiratzen dutenak, gezurrak, detektor de mentiras eta holakoak olako teknika erabiltzen dute, jakiteko noiz hasten garen urduri jartzen, gure azala izerditzen hasten da, eta orduan erreakzio fisiko bat sortzen da. Orduan, ariketa egin dute, hitz emozionalak, prozesatzerakoan, hitz emozionalek gehiago kitzikatzen gaituzten edo emozionatzen gaituzten. Nola baiteko erantzun psikofisiologikoak gertatzen zaizkigun edo ez. Adibidez, lehen biraoekin hasi gara, eta biraoak entzuterakoan, hau inglesekin egindakoa da, hemen ikusten da, zenolako azalaren eraonkortasuna edo ordurit, zenbateko izerditzea edo sortu den, edo zenbateko kitzikagarritasuna gertatu den hitza entzuterakoan. Orduan, adibidez, biraoa entzun dutenean, hau da, aktibazio altua gertatzen da, eta biraoaren eufemismoa prozesatzerakoan ere, F hitza inglesez asko erabiltzen dutena, edo sos, kauen sos esaten dugunean, olako eufemismoak erabiltzen hasten garenean zera. Hala ere, horiek ere, nolabait emozionatzen gaituzte, baina neurri basuagoan, eufemismoak neurri basuagoan, hitz neutroak baino. Eta teknika bera erabiliz, hau emaitza hauek ziren lehenengo hizkuntzan, hiztunen lehenengo hizkuntzan, baina teknika hau erabiliz begiratu dute lehenengo hizkuntzan edo bigarren hizkuntzan prozesatzen ditugunean hitzak efektu emozional horiek berdinak ote diren ala ez. Eta teknika berdina erabiliz, esperimentu batean egin zutena izan zen hitz mota ezberdinak aurkeztu zitzaizkien, hitz neutroak, hitz emozio positiboekin erlazionatutako hitzak, emozio negatiboekin erlazionatutako hitzak. Gero txikitan, askotan entzuten genituen herri eta esamoldeak, esekin hori eta halako esamoldeak, edo tabu hitzak entzuten zituzten hizlariek, partaideek. Partaideak turkiera lehenengo hizkuntzakoak ziren eta inglesa bigarren hizkuntzakoak. Eta emaitza horiek erakusten zutena izan zen, lehenengo hizkuntzan, batez ere herrietak eta tabu hitzak entzuterakoan asko emozionatzen ziren, edo urduritzen ziren, edo... Baina bigarren hizkuntzan, tabu hitzekin bai efektu emozional bat gertatzen zela, baina herrietekin ez ziren horren beste urduritzen.
hor pentsatu behar da ziurrenik ingelesa ez zutela inoiz erabili, ez zutela inoiz herrietarik jaso ingelesez. Txikiak zirenean, herrietak beti Turkiera lehenengo hizkuntzan jasotzen zituzten, inglesak beroandoago ikasi eta herrieta horiek. Orduan, norbaitek inglesez herrieta botatzen badizu, ziurrenik ez zaitu gehiegi agobiatuko. Orduan, emaitza hauek erakutsi dutena da, bigarren hizkuntzan erreakzio emozional txikiagoak ditugula. Ez du zan nahi ez dugunak erreakzio emozionalik, baina gutxiago ailegaten dela gure emozioetara. Antzeko emaitzak lortu dituzte baita ere, lehen aipatu dugun Stroop efektu emozional horrekin, Stroop efektua hori egiten dutenean bigarren hizkuntzan. Demagun hau inglesez ikusten dugula, lehen esan dugu jendeak denbora gehiago behar zuela kolorea izendatzen, hitza emozionala zenean, atzerriko hizkuntza batean egiten dugunean ariketa hau gutxiago eragiten digu. Nolabait gutxiago emozionatzen gaituelako. Orduan, hainbat ikerketek erakutsi dute bigarren hizkuntzan, batez ere berandu ikasi dugun bigarren hizkuntzan eta kontestu sozialetan eta gutxi erabili dugun hizkuntza bat denean, eragin emozional txikiagoa duela gugan. Baina horrela baldin bada, horretaz aparte baldu beste eraginik gure egunerokotasunean. Nolabait bigarren hizkuntzan ez bagara horren beste emozionatzen, horrek beste eraginik baldauka egunerokotasunean, eta badaude bat ikerketa erabakitze prozesuen inguruan. Ze motetako prozesuak egite ditugun, eta ze eragina daukan, segun ze hizkuntza erabiltzen dugun, erabakiak hartu behar ditugunean. Erabakitze prozesuak egiterakoan badago Daniel Kahneman ekonomilariak duela bat urte Nobel saria irabazi zuenak, holako ikerketengatik. Berak proposatzen du badaudela bi pentsamendu sistema gure burmuinean. Lehenengoa izango litzateke emozionala edo nahiko oso automatikoa dena, instintiboa, azkarra, inkontzientea, eta eguneroko erabakiak hartzeko erabiltzen duguna, baina askotan akatsak egitera eramaten gaituena. Eta bigarrena da sistema arrazionala, motelagoa, kontzienteagoa dena, eta ahalegina eskatzen diguna, arrazoitu behar dugu gure erabakia, ondo hausnartu behar dugu, eta nahiko fidagarria da. Orduan, bi sistema horiek erabiltzen ditugu erabakiak hartzerakoan. Orduan, askotan, olako trikimailuak edo badaude, gu olako erabakiaz akatsak erantzun okerrak ematera bultatzen gaituzten olako trikimailuak, ez dakit nola esan, ariketatxoak eta badaude askotan, joku bezala erabiltzen ditugunak, eta horietan normalean erortzen gara lehenengo sistema erabiltzen dugulako eta ez garelako osnartzen jartzen. Orduan, horrelako ariketa batzuk erabili zituzten, egin zituzten, partaidei olako dilemak edo erabakiak hartu araziz, dilemak lehenengo hizkuntzan edo bigarren hizkuntzan planteatuta. Ea nolabait ezberdin erabakitzen zuten lehenengo hizkuntzan edo bigarren hizkuntzan. Keizarrek eta ekin dituzte hasi ziren ikerketa hauekin eta orain hainbat ikertaldeari dira horrelako ikerlerroak jorratzen. Hemen aurkeztuko dizuet irabazi galera egoera efektua deitzen dena, eta honi deitzen zaio Asian Disease Dilema, edo nolabait ere berriz ere bagoaz pandemietara, eta demagun duela gutxi, gaixotasun arriskutsu berri bat agertu dela, eta botikarik gabe 3.000 lagun hilko dira gaixotasun honengatik, pertsona horiek salbatzeko bi botika mota egiten ari dira. Eta guk egin behar duguna da, erabaki behar dugu ze botika aukeratuko genukeen hauetatik. A botika aukeratzen badugu, 200.000 lagun salbatuko ditugu, eta B botika aukeratzen baldin badugu, 133ko aukera dago lagun guztiak salbatzeko, eta 166koa inorrez salbatzeko. Orduan honi, planteamendu honi deitzen zaio irabazi egoera. Hau da, planteatzen da,
bat aukeratzen baldin baduzu, ez dakizen bat salbatuko dituzu, zer irabaziko duzu hori egiten. Eta bi aukerak dira batean da, hartzen duzun erabakiak ziurtatzen dizu 200.000 lagun salbatuko dituzula, baina B aukerak ez dizu ziurtatzen zenbat salbatuko dituzun. Orduan, nolabait arriskutsuagoa da beti B botika aukeratzea planteamendu honetan. Baina badago beste modu bat dilema hau planteatzeko. Orduan, batzuei irabazi egoera honetan planteatzen zaie erabaki hartzeko egoera, eta beste pertsona batzuei aurkezten zaie galera egoera batean. Baina importantea da, esatea, A botika eta B botika aukeratzeak ondorio berberak dauzkala bi planteamendutan. Orain perspektiba aldatzen dugu. Orain esaten zaie partaideei, A botika aukeratzen baldin baduzu, 400.000 lagun hilko dira. Ondo kalkulatzen badugu, hemen ere 400.000 lagun hilko dira, baina guk nabarmendu dugu 200.000 salbatuko dituzula. Hemen ere 200.000 salbatuko zenituzke. Baina nik egoeran planteatzen da galera ikuspegitik. Orduan, A botikan 400.000 lagun hilko dira, eta B botika aukeratzen baduzu, 130ko aukera dago inor ez hiltzeko, eta 176koa 600.000 pertsona hiltzeko. Orduan, hau ere planteamendu berdina da, emaitza berdina da. Batean edo bestean, A botikarekin 200.000 pertsona salbatzen dituzu, eta B botikarekin probabilitateekin jorrazten duzu. Ez dakizu ziur bat. Orduan, zea botika aukeratzen duzu. Hori da partaidei planteatzen zaiena. Egoera hauetan oroar gizakiok ez zaigu gustatzen galera egoeran egotea. Ez zaigu gustatzen planteamendu hori. Orduan, oroar nahiago izaten dugu ziurtasun batera joan horrelakoetan. Galerak nabarmentzen direnean, normalean, aukera segurua aukeratuko genuke. Baina, esan bezala, B botika aukera probabilistikoa litzateke eta orduan arrisku handiago hartuko genuke. Orduan, oroar, gure joera izaten da aukera seguruetara joatea. Ikus dezagun segertatzen den egoera, galera egoeran edo irabazi egoeran planteatzen direnean dilema hau. Hemen erakusten ari naiz A botikare aukeratzearen, aukera segurua aukeratzearen probabilitatea. Eta lehenengo hizkuntzan planteatu zitzaienean hiztunei, inglesez egin zutenean, ingleseko lehenengo hizkuntza inglesa zeukatenei, 80% A botika aukerako luke irabazi egoeran planteatzen denean dilema, eta 100% erdiak edo, 140% edo aukeratuko luke galera egoeran. Hau da, galera egoera batean jartzen garenean, ez daiguna galtzea gustatzen, arrisku gehiago hartzen ditugu. Eta gehiagotan aukeratuko genuke B botika. Orduan hor, nolabait erabakia hartzerakoan emozioak inplikatuta daude. Gure erabakiak ondorio batzuk izango ditu, eta batean nabarmentzen da ondorio txarrak izango direnak edo ondorio onak izango direnak. Segertatzen da, bigarren hizkuntzan planteatzen zaienean partaide berdinei. Adibidez, kasu honetan, bigarren hizkuntza japoniera zen. Kasu hauetan, ezberdintasun honi deitzen zaio irabazi galera efektua, bi hauen arteko ezberdintasuna. Bigarren hizkuntzan planteatzen zenean, ikerlariak harrituta ikusi zutena izan zen, galera efektu horren abertzioa nolabait desagertu egiten zela. Berdin zitzaiela galera edo irabazi egoeran dilema planteatzea. Berdin aukeratzen zuten bietan, portzentaian. Esperimentua beste bi hizkuntza kombinazioekin eta beste partaide batzuekin erreplikatu zuten, eta bietan beti topatzen zuten lehenengo hizkuntzan bazegoela efektu bat hemen, baina bigarren hizkuntzan desagertu egiten zela. Orduan, bigarren hizkuntzan galerarako beldurra galdu egiten dela ematen du. Nolabait, ez dakitakian, emozioenkin erlazioa ahulagoa delako edo, hori da daukaten interpretazio nagusia, galerarako beldurra galdu egiten da. Eta bigarren hizkuntzan distantzia emozional handiagoa
izateak erabakitze prozesua baldintzatzen duela ematen du. Bai, hori da emaitzetako bat. Eta antzeko egoera bat, erabaki moralekin erlazioa dauka. Erabaki moralak, nolabait erabaki moraletan ere berriz ere emozioak sartzen dira. Bai? Orduan, badago beste motatako dilema bat planteatu izan dena, eta da pertsona bat hilko zenukeen bost salbatzeko. Bai? Orduan, oso planteamendu gogorrak dira, eta erabakia hartzea, berez, irreala ematen du, baina ziur egongo dela baten bat, norbait horrelako erabaki bat hartu beharko duena, espero dezagun hemen ezagutea inor, baina. Eta horrelako egoeratan ze aukerak egiten ditugun ikertzeko, adibidez, dilema klasiko hau aurkeztu izan ohi da, trenaren dilema. Trenbide aldagailuaren egoeran, dilema honela planteatzen da. Bai? Tren bat dabil abiadura bizian eta trenbidean aurrean 5 pertsona daude ezin direnak mugitu eta trena gelditzen ez baldin bada 5 pertsonak hil egingo dira. Eta badago beste aukera bat, badago beste tren bat, beste trenbide bat, non pertsona bat bakar bat dagoen eta ezin da hor mugitu eta zuk aukera zenuke trenbidea aldagailua erabili eta trena beste trenbidera pasatu eta 5 pertsona hil beharrean pertsona bat hilko litzateke. Bai? Orduan guk erabaki moral hauek hartu behar ditugunean, normalean gure erabaki deontologikoa izan litzateke, gure morala da guk ez dugu inor hil nahi eta ez dugu ezer egiten. Aukera bat izango litzateke, guk ez dugu ezer egingo. Nik ez dut ezer jakin nahi egoera honen inguruan, nik ez dut ezer egin, eta gertatu da istripu bat, eta nik ez dut horrekin inolako erlaziorik. Eta beste aukera bat izango litzateke, zuk mugitzen baldin baduzu adibidez, erabaki utilitario bat erabili. Balantzan jartzen duzu, ez baduzu ezer egiten, 5 pertsona hilko dira, orduan zeo zer egiten baldin baduzu, nolabait sozialki hobe da pertsona bakar bat hiltzea, 5 pertsona hiltzea baino. Hori izango litzateke lehenengo egoera. Bigarren egoera da pertsona bultzatzearen egoera. Egoera antzekoa da, baina orain trenbide bakarra dago, trenaren gaineko pasabide batean zaude, eta hor dago beste pertsona bat, eta aukera zenuke pertsona hori bultzatuko bazenu, trena gelditu egingo litzateke. 5 pertsona horiek harrapatu baino lehen. Eta ez baduz ezer egiten, 5 pertsonak hilko dira. Orduan, ondorioak berriz ere berdina dira, baina kasu honetan, zuk agentearen egin behar duzu, norbait bultzatu egin behar duzu, eta zuk benetan ekintza askoz ere emozionalagoa izango litzateke kasu horretan. Orduan hor, zer egingo genuke? Hori da galdetzen zitzaiena pertsonei, lehenengo hizkuntzan edo bigarren hizkuntzan zer egingo genuken. Erabaki deontologikoa izango litzateke ezer ez ekitea, erabaki utilitarioa pertsona bat hil 5 salbatzeko. Ikerketa hau Bartzelonako Unibertsitatean egin zuten ikerlari hauek, eta hemen erreportatzen ari naiz erabaki utilitarioa zenbatetan egin zuten. Hau da, trenbide aldaketa egin aldagailua erabili zutenak edo pertsona bultzatu zutenean. Hori erabaki zutenen portzentaia. Lehenengo hizkuntzan planteatu zenean, trenbide aldagailua erabiltzea, 80% erabaki zuen baietz, eta bigarren hizkuntzan ere bai. Oro har, horrela egitearekin bakarrik 4 pertsona salbatzen dituzu. Baina gertatu zen, pertsona bultzatzea planteatzen zenean, eta nolabait zuk benetan ekintza egin behar zenuenean. Jende gehienak nahiago zuen ezer ez egin. Jende gutxik aukeratzen zuen pertsona hori bultzatzea. Baina, bigarren hizkuntzan egiten planteatu zenean, jende gehiago bultzatzen zuen. Hau da, aukera utilitarioa jende gehiago burutu zuen. 4 pertsona salbatzen dituzu, baina agian zuretzat emozionalki gogorra izan daiteke egoera batean jartzen duzu zure burua. Orduan, bigarren hizkuntzan erabaki utilitario gehiago ekintza zuzena egon zenean.
Hau zergatik gertatzen da, printzipioz, aipatu dudanez, hizkuntzaren eta emozioen arteko lotura, ikusi dugu, hizkuntzaren eta emozioen arteko lotura estuagoa dela lehenengo hizkuntzan, bigarren hizkuntzan baino, nolabait gehiago gure bihotz taupadak azkarragoak bihurtzen dira, izerditan hasten gara, eta hitz emozionalak edo egoera emozionalak lehenengo hizkuntzan entzuten ditugunean. Eta hizkuntzen eta emozioen arteko lotura ezberdinek gure erabaki prozesuetan eragiten dutela, ikusi dugu. Nolabait esateko, bigarren hizkuntzan, hotzagoak izan gaitezke erabakiak hartzen. Arrazionalagoak esan daiteke, eta agian ez dugu horren beste erabiltzen lehenengo sistema, eta gehiago erabiltzen dugu bigarren sistema. Egia da asko falta zaigula, eta aldagai asko egon daitezke honetan eragina izan dezaketenak, baina orain arte ikerketa gehienek hori adierazten dute. Eta honek nolabait hau jakiteak eragina izan dezaket, agian azaldu dezaket zergatik biragoak botatzen ditudanik nire lehenengo hizkuntzan, edo nire gauza oso pertsonal baten inguruan hitz egiten nagoenean, agian nire lehenengo hizkuntzara joaten naiz, baina oso emozionala baldin bada, agian hobe izango nuke bigarren hizkuntzan egin, eta pizka bat, distantzia emozional bat jorratzeko. Eta berez, ari dira planteatzen, adibidez, psikoterapian eta horrelakoetan, batzuetan agian egokia izan litzatekeela, distantzia emozional bat sortu nahi badin bada, bigarren edo hizkuntza batean egitea, eta ez lehenengoan, eta, nolabait, gehiago jakin behar dugu benetan nola lotzen diren hizkuntzak eta emozioak, baina ikerketek iradokitzen digute lehenengo hizkuntzan emozionatzen garela gehiago, baina horrek ez du esan nahi, lehenengo hizkuntza gaztelera baldin baduzu eta euskara ikasi baldin baduzu eskolan, nire kasuan bezala, bigarren hizkuntzak ez zaituenik emozionatzen, eta ezin duzunik bigarren hizkuntzan bizi eta dantzatu eta gozatu. Eskerrik asko, Mikel. Ezagit gurea lehenengoa dan, bigarrenga dan, baina, hemen emozio batzuk sortu dituzu. Jartzen garenean horrelako dilema baten aurrean, zerrez, erantzun daiteken horrelako inkesta batean, eta gero, erabaki praktikara eramatea beste gauza bat izango litzateke, ezta? Mila esker, hau izan da azkenengo hitzaldia. Baina, entzundakoen errepasoa egitea tokatzen da orain, eta errepaso hori egingo diguten Mirenek eta Andonik. Zer ikasi duzu, zer eman dizu atentzioa? Egin dezagun, errepasotxo bat, zuek nahi duzuen, doinuan, neurrian, aukera librean. Ez, aurrena hauek egin, eta gurri gero, tartetxo bat izango zuen, bai. Orain errepasoa. Ez da egit euskeraz, ordenaz. Josuk urduritu egin gaitu teoriak aletzean, imaginatu Andoni gaudela trenbidearen ertzean. Bersolariok lehen hizkuntzari ez diogu eiten uko. Talasei gaude trenbideraino ez gaituzte bultzatuko. Ez gaituztela bultzatuko ta ezin dugu ardura kendu, zer egingo zenuke botoia sakatu behar bazenu. Baneretzako hori litzake, miren dilema polita, hain xuxen ere nik ingelesez
Estop bakarrik dakit ta. Estop bakarrik omen dakizu, ta pozik entzungo neuke, saiatuz gero erdaraz ere kantatuko altzenuke. Banik erderaz daukat liteken iztegirik joriena. Rimatzen oso ederki dakit, azentua da problema. Eta zer esango zenioke, entzungo balizu adi, eske el euskera no me pone dioen nerabeari. Ba goxo hartuko nuke, gainontzekoak bezala. Alare argi utzi ondoren, ni hortik bizi naizela. Bertsolariok politikoki beti zuzenaren mugan, ia kantatu 3-4 birau, taia zer sentitzen dudan. Puta txolina, zarra pastroso, inozentea ergela. Lau eskatuta 5 bota ditut, pozik altzaude horrela. Naizta zerrendan bota dituen, berehala zure ahoak, puta eta txolina andoni ja ez dira biraoak. Bueno, azken hitzaldiei buruz kopla asko joan dira. Bilduma egitekotan goazen lehenbiziko hitzaldira. Beraz lehenengo hitzaldirantza nahi duzu andoni segi, zure orkaan dago uretan tanik ez dakit igeri. Haien miren hainbat arlotan, horrein beste kategori, ta igerian ez dakizula, nik ez dut sinisten hori. Eta akaso zu zinen orka ura urpean biluzten, joango zen Titanikera jausi ziren azkenak ikusten. Aizu orkaren erasoena, ez da arazo galanta, belaunzitan ibiltzen dena, aberaz jendea data. Horrexegatik zalantzan jarri behar da dena ondoren, beti erabakitzen dute berdinek erasotzailean orden. Orkak merezi du abesti bat, ezin liteke iskuta, ia Benitok kantatzen dion balearenak astuta.
Benito sarri entzun duzuta, kostakoaren kasta da. Zeube joango ote zinake barku baten alaskara. Enaiz marinel ausart ta gizon oriotar oien pare, dinamitakin bota balea talare arro daude. Behar ditugu dokumentalak eta hemengo ta hango, Jon Maia ternuan egon bazenzu nola etzara joango. Uste gabean salto, polita gaur ara, goazen ternuatikan, orain alaskara. Errepasoa egiten, koplatan gabiltza, ta kaso bekikeri, pasaz gero hitza. Bata zuriarekin, ze planta ze irudi, neri ipini didan, paisaia dirudi. Eskerrik asko Bigot, errepaso honengatik, eta orain bai, orain ja, amaitutzat emango dugu saioa, eskerrak eman behar dizkiegu, kultura zientifikoko katedrari eta euskera kultura eta nazioarteko C arloko errektore ordetzari, saio hau egiteko aukera eman digutelako, notizia hon bat, saioa bukatzerakoan, pintxo batzuk eta mokautxo batzuk baditu gor atzekaldian. Baina, horren aurretik, agurrak entzun behar ditugu. Aurrena, zientzialarienak eta ondoren bersolarienak. Beraz, zientzialariok aurreratu eta hitzaldiak eman dituzuen ordenean, bazuen agurrak nahi duzuen doinuan eta neurrian. Hortik. Bueno, ja, zuen baditu ze bai. Broma izango. Ez. Pixkat, saioaren inguruan, zuen azkeritza. Hola, konklusioren bat, atera duzu edo? Baina ez duke rimo beharrik ez? Ez, Josu emango diogu, Josu veteranoa da eta emango diogu, lehenengoa berak. Aprobetxatzen dut eskerrak emateko danai eta baita hau antolatzen jarraitzegatik eta menuteko auperagatik. Oso ondo pasatzen dut saio hauetan, beraz mi esker zuei. Eskerrik asko. Bueno, rime gabe. Nik esan detena, iruditzen zaitela oso garrantzitsua dela zientzia gizarteratzea, eta holako ekimenak nire ustez oso aberasgarrik dira, beraz beste behin proposatzen badia zuen benitzeia, baina gustora etorreko naiz. Eskerrik asko. Apunto. Eskerrik asko, Irati. Nik ere eskerrak eman edizkiet antolatzaileei, egia esan asko disfrutatu dut, urduri eta jarri naiz eta gauza horiek, beti bezala, baina egia esan placer bat da zuek bezalako entzuleak izatea, eta, oso saio polita izan da orokorrean, eskerrik asko, zuei. Bukatu bainoaren galderatxo bat. Zuk zer egingo zenuke trenean? Trenean? Nik bultzatu eta sakatu bai. Bai, bueno. Uste dute, Mila esker, Mikel. Eta orain bai, azkenengo agurra. Nolakoa ote dugu gaur egungo jendartea, ikasi baino nahiago du engainatu izatea.
segi zaiatzen zientzilariak, agur publiko maitea, komeni zaigu egoera horri, irauli bat ematea. Iratientzuten ari nintzela, otu zaizkit zenbait gauza. Kendu orkak eta feministak, jarri esaldietarantza. Antolamendu matriarkalean, hartzen dugu biok pausa. Komunikabide eskuindarretan, botatzen digute hautsa. Ta esaten dute omen garela, gatazka guztien kausa. Eskerrik asko gaurkoagatik, ta gora orken iraultza. Aurreratuzek ere, Xavier antolaketaren aldetik, itziak, zuere hilo, eta Uxune, ez dakit hor barruan dagoen. Hauxe izan da guztia, mila esker, gaurkoaren gatik, espero dugu 5. bat ere izatea, egoitza honetan, eta gozatu honen ondoren, elkarrekin, sola salditxo bat egiteko aukera izango dugu, antxe, mailaren bueltan. Mila esker.
Agur.